Hasteko prest, Gabon guztioi. Aste zoragarriari amaiera eman behar diogu. Zegun bereziak egiazki. Ze aste ederrak izan ditugun. Gaztetuta, indar berrituta. Lehiakide famatuekin egon ginen, etxeko txikienekin egon gara aste osoan, eta onena gaur finalaren eguna da! Datozela gure lehiakidea! Lehiakide onena! Oier eta oier! Aimar eta Kepa! Aiara eta Ane! Oier eta oier, gure bikote Nafarra prest, esan moduz botilek? Ongi. Ondo, oier zer sentitzen da finalea sailkatuta? Ongi. Ondo? Bai. Pozik? Bai. Oier, hau barakizue ore bat ana. Sekulakoa. Euskal Herriko ume asko egon diela Miluzeko ateari joka, zuek lortu duzu esartzi eta gainera finalera sailkatu. Bai, zein tentzioarekin? Zatozi orain? Ongi pasatzera eta irabaztera. Orden horretan. Oso ondo. Horrena ongi pasa. Eta gerokoak, oso ondo. Gogoratuko dugu futbol zale amorratuak ziela, Osasuna zale amorratuek, Oier parie, eta futbola egiten duzu, Oier? Bai. Ze kirol gehiago? Eskubaloia. Mendizaleak, bizok? Bai. Bai. Perretxikutan ere bai? Bai. Bai. Eta, zer moduzko urtea izan da? Eskaza. Bai. Bueno, orduan zakua irabaziko dugu. Eta esan duguna, hemen bakoitzak bere botereak ditu, baina botere bereziekin bat oso Oier eta Oier, eta gaur, sari ikaragarriak jokoan beraz, sorte mutilek ongietorri. Asko. Gure bigarren bikotea, bikote Lazkaotarra finalera sailkatua, Aimar eta Kepa Gabon. Gabon. Ondo? Bai. Urduri? Piskat. Pizka bat? Bueno, ze, ilaskek aipatu bezala, hemen orain arte lortutakoa ez da makala, Baina nahi badakite zer dan hau esperientzia dutelako Miluzen. Saio berezira etorri eta finalera Bai. sailkatu. Miluzen atera zinetenetik, zuen bizimodua asko aldatu da? Bai. Lazkaon eta ja jendeak autografoak eta argazkiak Kaletik eta ezin ibili. lan eskaintzak ere bai, akaso? Aimar, lan egitekotan non egingo zenukezuk lan gustora? Ez dakit. Inonez igual, ez da? Lanik egin gabe, gozo, Kepa azuk? Nik. Lanik gabe hobeto. Bueno, zakua irabazi eta bizi horrekin, ez da? Gaurkorako ekarri duzu ez, zuek ere kiroltzale, kirolari amorratuak zarete, saiorako estrategia berezirik edo prestatu dugu? Ez. Ez. Senak agindutakoa egin eta listo, ez da? Talentua badukazu eta sobera. Bai? Bai. Opa, bikote zorte hon, Eskerrik asko. Eta beste bikote nafar bat leitzatik gure neskak, zer modu zaiera? Ongi. Hane hobeto, gaur. Bai. Ja, esperientziak emoten du beste lasaitasun bat, esango dugu. Aiarari eskatu behar diogu, ala ere, gu hemen martxa askorekin gatozela gure kanta entzuten dugunen, baina pianoan zerbait. Sortzea Miluzetar guztiontzat. Bai, ez da? Bai. Bai, gaur ez, baina beste batean bai, ez da? Bai. Pianoa jotzen du Aiarak, euskal dantzak, eskubaloia bai egiten duzuen. Bai. Eta zein da zeregin ederna guztietatik? Eskubaloia. Bai, Eskubaloia. bat aukeratzekotan. Ane, zuretzape bai? Bai. Bueno, denak. Pandero eta trekitisa? Bai. Bai, ibiltzen da musika kontuetan behan fin. Ze ondo. Eta, bueno, esango dugu, snorkela gustatzen zaizu. Bai, asko. Wow! Oso ondo? Tutuarekin, uretan, Bai. jarraiak ikusiz eta, Bai, asko. leitzan ez. Izan ez. Non egiten duzu? Ba... Oporretan da, Bai. bidaiatzen da nien. Mediterraneoan eta... Bai. Vale, oso ondo. Borduen, anek badaki, arnasketa zer dan? Bai. Arnasketak eskatuko diegu guztiei, lasai hartu, Konzentratu. leku hartu, hau pasuek ongietorri Bai. finalistak zarete, Bejon daizuela eta Mediterraneo aipatu dugu, han inguru horretan bada leku bat, amets guztiak egi bilakatzen diren lekua, gaur, zakuan jokoan, Portaventurara familia osoarekin joateko bidaia zoragarria! Eta adidanok, familia esaten dugunien, Antxon eta ni ere zuekin joango garelako. Osa bat aizeba. Eta publikotik be pare bat gurekin etorreko direlako. Ondo. Ondo? A ber, bolondresak? Denak, denak. Vale. Horren eta ikastolako gure lagunak, Hau hau zuek! Basteko prest! Lan gogor egin beharko duzu zuek, Portaventurarako bidai hori eskuratu nahi baduzue. Prest Oier eta Oier lanerako? Bai. Oso ondo, arrasto gure lehenengo proba, zeuek erantzuten lehenak, eta lehenengo taulan, uda honetan berekin egon zara ziur, dio, lehenengo arrastoak. Ama? Aimar, kepa? Itxasoa? Bai! Lehenbizikoan asmatu!
puntu dazkaora, eta honek azalpen bat ere merezi du. Ze izan gara kostan oporretan? Bai, Non? Costa Brava. Kosta Braban, Oso Ba, ondo. gustora? Bai, Familian? bai. Boa. Itxaso zaliek zarie? Bai. Oso ondo. Ba, hau ikaragarria da, Lehenengoan, ia bigarren taularekin zegertatzen den. Bigarren taulan, lehenengo arrastoa, Aimar Kepa zeuentzat, herri guztietan dago bat gutxienez. Plaza? Ona? Aiarane? Udaletxea. Leitzan ere bai. Oier. Alkatea? Oso ondo zuek. Gorriak oso arrastona dau, turistaz betetzen dira. Kolore bat badaukagu. Herri guztietan bat, turistak bertan. Gorrietan. Gorrietan, Aimar noski. Kepa, Pistina? Aiarane? Probatu? Parkeak. Parkeak, izan ziteken. Oier. Eskola? Bertan sartu eta bidaiari bihurtuko zara. Autobusa? Ondo! 80 puntu gehiago. Oso ondo. Dazkaora. Kosta Braban zebilizineten autobus gorri hartuta? Ez. Ondo. Hala ere asmatu, Kepa zer daukazu, bola bat edo izkutatuta lan kristalezkue, etorkizuna irakurtzen duena? Ez, oso ondo. Aiarane, ia puntuak biltzen ditugu? Bai. Hirugarren taula, lehenengo arrastoa. Umorea aldatzeko gai da. Morista. Ondo? Oier. Morea? Aimar Kepa, Txistea? edo non aurki daiteke? Dirua. Ondo, gaztetatik ondo ikasita ja. Oier. Zutxo bait, bikote? Oier. Paso. Aimar Kepa, Lehen txistea esan duzu, orain? zabalak dira arrastoak. Roma? Broma! Entxeatu duzue txirularekin? Ja, gerturatzen hariko gara. Arrastonekin. Aiarane? Musika. Oso ondo! Oso ondo. 80 puntu! Bikain! Humore aldatzeko gai data. Oso ondo. Pixka bat, triste zaudenean, alaitzeko pianoarekin zegotzen duzu. Edo zer gauz. Bai, eza, zu jota, mundu guztia alaitzen da, ez automatikoki. Oier! Tristura pixka bat zuen markagailua mereziki. Baina horretarako daude imintzioak, Oraintxe konponduko dugu hori. Markagailuak iraultzeko hartu lekua, mesedez, Aimar eta Kepa bestaldean. Badatoz eta gaurko finaleko, lehenbiziko 3 kontzeptuak. Debora! Pentsatu aurrena, Eta orain hasi, bai. Oioa? Oso ondo? Bigarrena. Oier? Oso ondo. Baleta? Buah. Zer da bera? Dantzaria? Oso ondo. Bale dantzaria, ondo. Eta hirugarrena? Zer da bezeroa? Bueno, hori esan dugu, ja. Beste kontzeptu asmaratzen saiatu. Venga, bestie. Bestea. Bai, Ados? joaten dana. Bai, hori da. Pelukeroa? Bai. Eta? Pelukeroa eta bezeroa. Noski, bai. Oso ondo. Bai. Kepa, kristalesko bola barik aipatu du. Oso polita, bezeroa Asmatu duzu, telepatikoki nola asmarazi duen. 70 puntu, hau Ondo. zuek. Aimar eta Kepa, Lazkaotik minuteko plazara orain, hartu lekua eta Aiarane bestaldean, zuek ere erne, Lazkaotarrak nagusi, beste guztia puntu beharrean, Ia ba, denbora. Banatu lanak ondo, eta hasi. Seinalea. Porteroa. Oso ondo. Bai, atezaina. Bai, atzaio. Janaria. Zer? Sagarra. Boa, bikain. Oso ondo. Hirugarrena, Txakurra. Itxua. Itxua eta txakurra. ba, oso ondo. Oso ondo. Txagurri daria, bai. Txagurri daria, bai. Hartu lekuen.
Prestatu zarete guztiok? Bai. Batzuk egiten da beste ikasmatzen? Ondo. Lan ona egin duzuela pentsatzen zuia? Bai. Bai, roina puntu, opa zuek! Eta ganak ondo egiten hasita boro bideo ezagun hau. Aiara gane, zuen txanda. Eta Oier bezaldean, detektibe lanetan kasu honetan. Bai. Denbora. Eta hasi lanean. Krema. Ze krema? Espako krema. Gorputzeko krema. Ez. Zertarako krema? Eguzkiteko Oso krema. ondo hori bai. Oso ondo. Itxasoa. Olatoa. Ondo hori gara. Olatua. Oie, erresan. Itxasoa. Bai. Eta hor, ez da olatua. Itxasoan, Itxasuan zer? Aiara, non dago? Sokorrista. Ez. Apa, Aiara? Itxasoan? Itxasuan zer zer? Lakoa. Ez. Hirugarrena, azkar? Bai. Zer da? Nobioak. Bai, eta, zertan? Muxu. Maten. Musu, Oso maten, oso ondo. Venga, ba falta. Olatua. Ez da olatua. Balea. Ez? Itxasontzia. Itxasontzia, bai! Oso ondo, hartu lekue. Bai. Ze lotxak, Ai. Zerotxa, aiarane, galdetu behar dizuet zuek ikusi erantzun edo ez. Nobiarik izan zuie inoiz? Ez. Nahi zuie bat? Zer? Nahi zuie euki? Ez. Ez. Oingoz ez. Orain gozez, ondo dago. Inmintziokarako bakarrik. Bai. Eta nau, musu ematearena. Harreman libren alde, bai. Oier eta oier zuek erantzungo duzue galderari edo ez? Puntuak nahi dituzue? Bakarrik? Bai? Musurik ez? Momentuz? Puntua Nik emango momentu. txutie bat, Ez. Bega, iruroina puntu! Txista da. Portaventurarako bidaiaren truk, agian, bai, Ondo. Baina momentuz puntua ditugu banatzeko. Beroglifikoak. Oier eta oier. Erantzungo ditugu, guztiak eta asmatu? Ba, lehenengoa, denpora. Zenbat garrana da zure... Zer nota? Zer nota? Bai, Oier, ondo ari zarete. Sol. Bai? La. Bai? Sola? Solastu. Ez? Jarraitu irakurtzen. Solairua. Oso ondo? Musika notak sol, la, iru, a. Sola irua. Zenbat garrana da zure sola irua? Oso ondo? Bale? Lehenengoak kendu dugu gainetik. Ondo. Ia bigarrena. Zailena egin da. Denpora. Errekan arrantzatu dut. Venga. Hauz gora. Izokina. Amua. Amu. Amua raina. Oso ondo. Irakurtzen hasiko gara eta amu egiten du behiak eta arraina. Amu arraina. Errekako arraina. Oso ondo. Doneztebeko Oierrek ere azkenerako ikusi du. Bikotea zorion du, oso ondo, egia esan. Lan oso fina. 1 puntu biontzat. Hau bazuek. Bai. Aimarta, ¿qué pasa moduz? Ondo. Ondo? Momentuz aixe, Nahi zui hieroglifiko batzuk edo paso egingo dugu? Ez. Vale. Puntuak nahi dituzu, Bai. Oso ondo. Lehenengo hieroglifikoa denpora. Pertsona honek handia dute. Bihotza. Oso ondo. Biztenbakia eta hotza adierazten den simbolori bihotza. Oso ondo. Bihotzonekoak zarete zuek. Bihotza handia, zuek? Bai edo ez? Bai edo ez? Bai. Guk ez dakigu. Galdera bata. Bai, venga, bai. Horrenik ere egiten ari da, pizkanaka. Ondo. Kusiko dugu, urte batzuk barru. Bigarren hieroglifikoa denpora. Logelara sartu zait. Xaguzarra. Oso ondo. Hau da, hau. Xagua ikusten dugu. Kendu, xagu eta zar bat. Xagu, zarra, oso ondo. Ondo ari zineten, eta alaxe segi. 1 puntu gehiago lazka ora. Neskak, hieroglifikoetan erakustaldia beste taldiek, ez zarete gutxiago izango seguru. Dadanak asmatuko ditugu. A ver, ez. Oso ondo. Lehenengo hieroglifiko da, denpora. Oso begi politak ditu. Mapatxeak. Oso ondo. Oso ondo. Mapa bat ikusten dugu eta hatxe batzuk mapatxeak. Izate ditu, bereiziak. Bai. Bereizarria bada Orain jauz, begie. Ilaski, erogli hori bihotza pixka bat bigundu egin zaio.
umeak ikusi ditu, eta... Ez da gertatzen, inoiz. Ez? Inoiz ez da Eta lortu gertatzen. duzu eroglio unkitzea. Eroglio da eroglifikoak egiten dituena. Oso gaiztu da. Oso ondo, Esan diate gainera arazo bat daukala katua galdu zen. Da, gizon gaizto bat. Bai. Degoten da. Katua Katuarekin. igurtziz. Zuek ikusi duzu eroglioren katua? Ez dugu ikusi. Vale. Osei, orduan. Bai, eroglio topatuko dut. Ai! Hemen dau! A ber, zuek harrapatu ikusten bazien, Bigarren eroglifikoa, denpara. Jolasten bihurritu dut. Orka da erantzunaren zati. Orkatila. Vale. Bixi, orka eta tortillari tor, kenduta tila. Orkatila, oso ondo. Tortilla zen nahiago torrekin edo gabe. Torrekin dana. Bai, ez da? Torrekin dana. Opa, tor. Ator! Egun puntu zuentzat! Tinkullarekin edo gabe. Baita ere, dena barrura, ez da? Zazpikitxo bat, ilaski. Aspaldiko partez, Elaiak bidali digu Instagram bidez, eta jateko kontuak hemen ere, jatetxe batera joan, eta hauntz gazta entxala da topatu baitu. Bueno, osagaiak guraza, tomatea, irugiarra, intxaurrak, atzak, eta ez dio ozpina atzak entxaladan. Gero gazteleraz, paxak dituela dio. Paxak gazteleraz, euskaraz atzak ez guzu gertatu den. Euskaraz kanibal bihurtzen gara. Baita ere, atzak jan eta jan. Elai, eskerrik asko bidaltzegatik eta Eskerrik asko. hone egin, hortarago agota entxaladan. Horretako lagunok, Ohar bat, kontuz katuarekin. Bai. Eta bigarrena. hor da bil. Eta bigarrena, hauek ere esan baitute, miluzeko eskua. Abesten dugu errazegi. Errazegi. Bertsio berri bat egin nahi dugu. Errazegi. Miluzeko eskuaren rapa egin nahi dute. Abai? Ez abestu soilik, dantzatu ere bai. Abai? Presta duete, horere eta tarrok. Bai? 1, 2, eta 3. Jau, horretako flowa. Horretan nagusi, zoragarri. Miluzeko eskua dator, eta aste osoan zehar lagun izan dituzuen zuen amuleto sekretuak ateratzeko eskatuko dizu egun mesedez. Orain arte lagungarriak izan baitira. Ez dute aldatu nahi izan, magikoenak. Guk aldatu ditugu, baina hortxe Aimar pirata, nola ez? Bai, nera iztotuko nahi. Bai, Oier eta bere zur beltza. Oso ondo. Aiara ben adar gorriak, erne. Lanean azteko preso eraz denok? Ozen ba, Oier eta Oier. Lehenbiziko zuena da. Popeiek irakatsi zigun, dio enuntziatuak. Hauetatik zein da kolore sekundarioa? Gorria, horia, berdea edo magenta? Gorria. Ez, magenta. Sekundarioa, Berdea, no sei. Magenta. Hau txare aldatu zaio. Errebotea? Horia? Gorria. Berdea zen ba? Bueno, Ale. ba punturik ez, baina abatzuk bai. Bale? Eta musika orain? Gero dator errepika. Eta errepikak nola dio? E, I, E, O. E, O, A, O. O, U, O, O. U, O, E, O. Bai? O, U, O, O. O. Ez? U, O, E, O. E, O, A, O. E, O. E, O, A, O. Bai. Pello reparaz, Oso bogalak ondo. errepasatzen laguntzen, Ni esaten rap egiten bai, zedantza, zuen. Eta, bai, hau beti aurrera go. Oso ondo. Horre eta tarrak. Oier, gozen. Ze musika taldetakoa da, Uxue Amon Arriz, Neomak, Esne Beltza, J. Martina de Untza. Neomak. Errebotea. J. Martina. J. Martina. Beitza? Untza. Untza? Oso ondo. Pandero jolea, bezaria. Zeta. Popeiek irakatsitakoari segika. Oier eta Oier.
nola jarraitzen du Sorotan Beleren kantu ezagunak. Hemendik ateratzeko kanta berri baton bat, zuek ez aspertzeko. Ostiral gauean, herriko jaietan, arratsalde honetan, larun bat gauean. Arratsalde honetan. Bai, zuzetata? Zuek ez aspertzeko. Arratsalde honetan, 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 honetan. Oso ondo. Ikain, Oier eta Bier zuek ere oso ondo. Puntuak Oier, irabazten ari nahi zu gara. arna sartu edo ongi? Ez. Vale. Horrekon funtzionatu bazuen utzi. Vale. Bai. Vale. Askatu ere, oraindik ez dugu askatuko, baina... Erne, nola deitzen zaio 8 aldeko poligonoari? 8gonoa, oktogonoa, oztogonoa edo zortzogonoa? Oktogonoa. Ozen esan da. Bai. Oso ondo. Eta batzuk agertuko dira. Oraindik ez, Ez. Ia Popeiek zezkutatu duen ba. Ze futbol taldetako jokalaria da Nerea Izagirre Tolosarra? Osasuna, Atletik, Reala, Alabez. Reala. Reala. Bai. Oso ondo. Popeiek etengabe esaten zuen hau. Mitoa da, baina... Badago zerbait. Oraindik ez dugu askatu nahi? Zer da zure aita, zure amarentzat? Aita ginarreba, suia, koñatua, erraina. Aita ginarreba. Familia politikoa ez erraza hau, Aimar, kepa? Koñatua. Koñatua. Ikasiko dituzu, Ez da erraza, baina... bai. Suilla. Hori bai. Oso ondo. Baskatzeko aukera neskak nahi izatera. Aurreratuta dago, Popeiek irakatsi zigun. Probatu nahi? Zare. Ziaze. Oraindik ez, Oier. Ez. Head, shoulders, knees and toes, and eyes, and mouth. Horeretan ere kantuan, nola jarraitzen du, zer eskutatu dugu gorputzeko atalak ingelesetik ikasteko kantuan. Nose, hair, ears, eyes. Listen and check. Hairs. First. Ondo da, oskatu da. Ears A ver. and mouth and nose, head, Shoulders, knees and toes. knees and toes. Honekin eta pello reparatzen kantutegiarekin dena ikasi da. Wow. E-O-A. Nose, ondo. toes, mouth. Oier. Oso aurreratuta dago esaldia, Oraindik ez dugu ikusi, Ez. Bederatzigarren errondara, ba? Pertsona bat maltzurra denean, ze animaliaren izenarekin izendatzen dugu. Katua, azeria, tigrea edo zaldia. Azeria. Hori da, azeria hori. Ondo. Oso ondo. Ala. Bai, noski. Ziazarrek. Ez dugu izki. Lehenbiziko izorretan arazoak. Venga, azken galdera. Bai. Azken aukera. Zein da Wednesday telesaileko protagonistaren izena? Merlina, Marisa, Maria, Melissa. What? Head, shoulders, knees and What? toes. Barkatu? Melissa. Melissa. Errebotea, lazka ora. Merlina. Merlina. Yes. Bota nahi du. Oso ondo. Bota. Utzi. Ziazerbek indar ikaragarria ematen dute. Zerk? Ziazerbek. Nola? Ziazerbek. Ze? Ziazerbek. Bai, zuzen, oso ondo! Como niña! Aimar Pere, oso ondo. Bale, nego komaia banatu dugu. Bigarren eskua, zeuena izango da. Ia zabertatzen den bigarren esku honetan. Aimar, kepa nola bino? Turrut. Oso ondo? Sakona, enuntziatua. Bai. Nola jarraitzen du mutilek Lisboa kantuak? Laino batek
estalia ikusten nuen zeru guztia, galdu egin nintzen baina. Gorantz noa. Gorantz noa. Gorantz noa. Gorantz noa. Hau basuek! Gorantz noa. Gorantz noa. Gorantz noa. Hau basuek! Vale. Sofinak, Aimar, kepa, nortzuk irabazi zuten iaz aurren miluzako final handia? Jon Lier eta Mikel, Lier eta Peru, Amaia eta Eneritz, Sara Lier eta Peru. Ez aritu zarete euren saioak aztertzen. Bai. Bai, Egin zuten estrategia, Bai, taktika. Zondo, ba euren bidetik zuek ere, Ba, beste galderatxuet. Zenbat da 50 zati bider 3? 28, 25, 28, 25, venga nit! Irurogeita amabost. Osondo. Eta asmatu, Pirata batek matematikak menderatzen ditu noski. Beste galdera bat. Norena da dantza gaua bestia? Euskal jaienek gitaraua. Wow. Zetak eta ese bulego dupla? Dupla. Osondo. Ze ondo. Aimar pirata bada, kepa da barkuko astrologoa. Bai, da Zaharrak irakurtzen ditu. 2024 oso ona opari guztioi, osondo. Jarraituko dugu? Bai. Vale. Jarraitu, atxotitza, gezurrak bustana, potolo, motz, labur. Motz. Osondo. Esaten dituzue guzurtxu batzuk? Batzutan. Batzutan. Ez esan ezkero, gezurra litzateke. Claro, Bai, erantzuna. batzutan. Zuzen, Zuk, Antxe? nik ez. Bai, batzutan. Ez. Begira, horereta oso polita da. Egia data. Lagunok. Jarraituko dugu? Bai. Nola egiten du txerriak? Ia, Bai, guazen, A elazki. ver. Kurrin. Ez, itxo. Utzi, aukerak irakurtzen, ez ez. Kulu. Kurrin. Kurrin. Hori ez du, berak ez du hori esan, Osondo. Zelan egiten da txerri batek, Aimar? Egin. Ez dakit. Kepak bai. Osondo. Herria handia zen hori, Ondo. Bueno, ba, turrut. Bai, kurrin ez turrut denuntziatuak. Turrut. Beste galdera bat? Bai. Osondo. Zesan nahi du ingelesezko street hitzak? Izkina plaza kalea etxea. Street. Kalea. Oh. Vale? Gure Lazkaon. inglesek jakin dute, bai ez da? Zuen streeta zein da, Lazkaon? Danak. Denak dira gureak. Herri osoa da gurea. Bai. Saiatuko gara edo galderak erantzuten? Jarraituko dugu. Galdera. Vale. Hauetatik, ze pertsonaia lotuko zenuke laranja kolorearekin? Mario Bros, Son Goku, Dori edo Sonic? Son Goku. Oso Ondo. ondo. Oh. Turrut, badakizu zer dan? Bai. Pusker bat, ez da? Bai. Horrekin lotura du, esaldiak. Bai. Saiatuko zarete? Askatzen? Ez, Ez, beste bat. Zer esan nahi du batzandu hitzak? Haserretu, agurtu, elkartu, banandu. Banandu. Errebotea. Leitze? Elkartu. Oso ondo. Ondo. Eta aukera neskak? Ese hoiei esker, Saiatzeko askatzen. hasera badaukagu. Ez dago. Jabe, espanak, kanda, ez dago. Ez. Aiarane, saiatuko gara, zarete? Babar.
Oraindik ez. Adi danok, Azkena da. azken galdera da. Zuzen erantzuten duenak aukera izango du eskua askatzeko, baina azken galdera da, bale? Aimar, kepa, oso ondo entzun hau. Vale. Ze musika tresna entzun dugu? Organoa, fagota, balalaika edo eskusoinua? Eskusoinua. Eskusoinua. Babarruna janda, Zaitu egingo gara, Bai. hori da, de batzuk agertu dira. babarruna janda ez dago hauek saiestekorik. Saiesterik. Nola? Saiesterik. Nola? Babarruna janda ez dago hauek saiesterik. Hauek? Saiesterik. Saiesterik. Oso ondo bigarren ere, zuentzat. Oso ondo, Aimar, kepa. Aiara, ane, leitzara komodintxo bat bidaliko dugu? Saiatu sikiera? Bai. Horretarako aukera, hirugarren eskua. Ze polita, bezarkada bat. Ze arrainekin egiten da normalean, marmitakoa. Antxoa, sardina, hegaluzea, legatza. Nire janari Bai, leitzen. favoritu ez. Ez hain oikoa kaso. Aragi gehiagoan, arraina baino. Bat aukeratu, ikote? Hegaluzea. Asmatu. Urrengoa. Musika. Nire kolegi, pata, nire partido, porru patata. Zein da? Nire kolegi. Jaimito. Oso ondo. Porru patatako Jaimito. Bai, oso ondo. Banik Jaimiton txiste bat akit, baina Ai, zin da kontatu. pentsatukot. Ados, Vale. ados. Ze gustatuko bat, zuie. Azmarketa Bai. fasean, aiara ane. Bitartean zuek segi lanean. Nola deitzen zaio behorraren kumeari? Betxala, moxala, loxala edo potxala. Boxala. Ongi leitze. Oso ondo neskak. Segi balanean? Bai. Zer da entzun duguna? Motorra, lehoia, dinosauroa edo hartza. Lehoia. Dinosauroa. Bai, Oso arazen ondo. ba. Dau zer dau izoztuta arantzagi... Ez dakit, nork grabatu zuen hori? Laborategian, igual bai. T-letra, Tyrannosaurusen T agertu da. Oier? Oraindik ez du askatuko. Leitzara buelta. Nola zuen izena Zurina Hidalgoren pertsonaiak hiru txulon? Isabel, Bitxori, Gorritxo edo Xabat. Hiru txulon... Gorritxo. Gorritxo? Xabat. Xabat? Ez. Aimar, kepa. Bitxori. Ez, hori beste bada. Hau, Isabel. Letra agertu dira. Ezurekin ez dutu eta... Ekiloreak nora begira egoten dira? Lurra, eguzkia. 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 Ondo. N letra. Eta honekin, ja lanak aurreratuta zen dituzten eta... Komodina jokoan, besarkada bat zer den argitzen du esaldi honek. Besoetan ez dutu. Bai? Probatu nahi? Aiara, ane. 3, 2, Besoetan ez dutu eta segundo eustea. zerbait falta da hor, Bai, a ver. Berriz hasi mesedez. Besoetan ez dutu eta Bueno, biakale egin dugu ba. Lastiko. Baina beste aukera bat oraintxe daukazue. Zuena eskua, lasai. Zein koloretako da Mario Brosen petoa?
Horia, laranja, berdea edo urdina? Petoa, Mario! Mario! Urdina. Pista ona izan da hori, Oso ondo. Venga, saiatu neskak ondo irakurri. Askatu hortarako asmatu egin behar da, aiara gane, zuen txanda da. Besoekin estutu eta 5 segundo. Zer? Eustea. Besoekin estutu eta 5 segundo. Zer? Amaitu? Segundok? Segundo. Kontsonante bat falta da hor. Bai. Venga. Horren bila? Ia ikurra hori pizten den? Venga. Ez dagoa, aukerarik. Horeretaro. Sorginen. Bai, ez da? Bai. Aiara gane, kontua nahiko argi dago. Segundo eta hor kontsonate bat falta da. Zuek beti dako zila martxie? Eskolan bebai? Txonantea. Beti? Une oro? Zuek zareten martxo zuek. Argi geratu da. Aiara gane, bitartean zuek lan da lan. Probatu nahi? Bai. Ia ba, erne, Besoekin estutu eta 5 segundoz eustea. Dos. Bai. Oso... Ondoz! Bai! Kostata! Komodina! Baina iritsi da komodina leitzera, bai! Ba, markagailuak onela ditugu zein da zuzenaren aurretik. 380 puntu, behin salagaien Doneztelen oierrek eta oierrek, 680 eta 2 komodin Lazkaon, 580 eta komodina leitzan. Boraidik aukerak oier eta oier, baina ausartu egin beharko zarete, komodin gabe egiten eta taula osatzen, bai? Bai. Zeuk erantzuten lehenengo errondan, da galdetuko duguna da, horiak dira, Anana, patata frigituak, Lisa Simpson, Limoia, Nemo, Olaf, San Pedroko trainerua, Pluto, makarroi gordinak, platanoa eta artoa. Artoa. Aimarreta Kepa, erantzun hori bat. Platanoa. Jateko moduko hori da bintzat. Aiaratane. Patata frigituak. Oier eta oier. Limoia. Ondo. Aimarreta Kepa. Anana. Lisa Simpson. Beste Simpson darrak bezala, bai? Oier eta Makarroi oier. gordinak. Ikain. Oso ondo, Aimarreta Kepa erantzun zuzen bat. Komodina. Komoina. Ikasi dute hauek, Punto, txakurra. 150 puntu Lazkaora, seguru zarete bikote. Oso ondo. Bigarren errondara goaz, adi danok eta bigarren errondan jakin nahi duguna da, urdinak dira. Doraemon, Garfield katua, Porrotxen hilea, Dori, Pokoioren arropa, Idefiz txakurra potxokiak, Heidiren soinekoa, Dona latearen txanoa, Sonic trikua eta Supermanen jantzia. Dori. Aiara ane. Porrotxen hilea. Bai. Oier eta oier. Potxokiak. Aimarreta Kepa. Doraemon. Katu kosmikoa. Pokoioren arropa. Txanoa, jertxea, galtzak, urdinak denak. Oier eta oier. Sonic trikua. Ze bizkorra, Aimarreta urdina. Kepa. Supermanen jantzia. Kapa gorriarekin batera. Ba, ez daukagu akatsik momentuz. Neskak azken erantzun zuzena. Geratzen da taulan komodina daukazue? Komodina.
Leitzarrak ere oso fin, komoen erabilita. 150 puntu gehiago. Zorte kontuak, 3. errondan adi, berdeak dira. Aukerak, lima, espinaka, errek, hulk, urdaibairen trainerua, erremolatxaren mamia, pinuaren ostoa, nobitaren kamiseta, Luigi Brosen kamiseta, Peter Panen jantzia eta goroldioa. Espinaka. Espinaka, duzia zer ba? Hulk. Oso ondo, Aimar, kepa? Esrek. Ogro berdea. Lima. Lima. Limoia horia, lima berdea. Goroldioa. Goroldioa? Oso ondo, Pinuaren ostoa. Aiarane? Luigi Brosen kamiseta. Marioren anaia. Oier eta oier erantzun zuzen bakarra. Berdea. Den zeo zer behar dugu, lau erantzun hauetatik. Peter Panen jantzia. Peter Panen jantzia. Oso ondo. Ozen eta argi, 150 puntu. Behintzala baien dona ez bera. Badikai lanak egin da ez da nahikoa izan oier, baina oso ondo 540 puntu horiek eskuraketa. 840 Aimarrek eta Kepak, 680 Aiarak eta Anek. Eta hala da bai, oier eta oier, lanak egin dituzue primeran. Hobeto ezin, eta alere besteak gehiago izan baitira, ezkara aurrera egiteko moduan sailkatu. Baina pozik zaudete ez da? Bai. Orain arte pentsa errepaso egingo dugu. Azteko, 1000 luzera etorri. Zenbat umek etorri nahi izan duten zenbat lekutatik eta zuek sailkatu. Lehenbiziko saiora etorri, hor aurrera egin, finala jokatu. Orain, azken saiora ere iritsi zarete. Gauza asko bizi izan ditugu, ez da? Bai. Eta pozik gaude. Bai. Zoragarri, esateko besterik geratzen zaigu? Ze izan da onena, venga, pentsatu onena. 1000 luzeko onena, etortzien onena. Gu ez, Ah, gu ez. orduan, Dana ikustie barrutik, Bai. lagunak gehitxi, Bai, ez da? hemen ere janduzu, Ondo jaten da hemen? Ba hori ere emango dugu etxera. Zoragarri. Oier eta oier eskerrik asko! Mila esker, Txarra remolate. zaparra da! Aste berezia miluzen, final berezia gaurkoan eta finalera sailkatuta. Aimar eta Kepa Lazkaotik, eta Aiara eta Ane Leitzetik, pozik denok? Bai, Jendeare harrituta, pentsa ororetako publikoak erabaki baitu finalistoi. Olatu egitea, 1 eta 3. Eskubinik ezkerrea orain. Wow! Beti gora orain 1 eta 3. Eta goiti bera. goiti bera? Sekula, Ea, txarro. batzuek! Horrela ikastola. Orain, bai. Deabruta pirata kontuak? Aimar, sortean amontzu pirataren momentuek, Amuletoa baleko izan da oso. Oso ondo ibili zarete, Bai. Orain, amuletoa baino erabili garuna hortarako dagota. Bibikoteak oso erne, Puntu gutxiagorekin Leitzarrak sailkatuta. Erantzuten lehenak zuek. Ados? Prest zaudete? Bai. Bartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Hauetatik zein da aditza? Parkea edo bazkaldu? Aditza? Parkea edo bazkaldu? Bazkaldu. Bazkaldu noski. Nola deitzen zaio erleen etxeari? Erlauntza edo basetxea? Erlauntza. Gorria eta urdina nahaztuz gero, ze kolore irtengo da? Morea ala marroia? Morea. ETV bateko ze saiotako pertsonaia da arene irabazi artekoa edo guazenekoa? Jasi arte. Ondo, zein da Lapurdiko hiriburua? Baiona edo Hendaia? Baiona. Baiona. Zenbat jokalari jokatzen dute guztira futbol partida batean? 22. Zuzen. Zer behar duzu alioli saltxa prestatzeko? Baratxuria ala tipula? Baratxuria. Ondo. Abestiaren arabera nolakoa da olentzero? Burua handia edo buru txikia? Bura handia. Bai. Nola esaten da zerua ingelesez? Sky. Yes. Zein herrik du hondartza? Zarautzek ala berak? Zarautzek. Ondo. Zein makinak txikitzen du garia? Errotak ala goldeak? Errotak. Errotak. Nola du izena Alabez taldearen futbol zelaiak? Paso.
Mendizorrotza, non du H izkia AO hitzak hasieran edo erdialdean? Erdialdean. Ondo. Nola egiten du ateak kuakua edo ahataat? Kuakua. Ondo. Zer da bonsai bat? Zuhaitz bat edo arte martziala? Arte martiala. Zuhaitza. Nola izaten dira San Ferminak? Uztailean ala abuztuan? Abuztua. Uztailean! Agarratu baitu! Aimarkepa baina merezitako txalo zaparra. Ze programona egin zuen. Oso ona. Hasieratik hasi zarete puntuak pilatzen eta bizan da zoramena. Ze moduz, kepa? Ondo, gusto. Ondo, gustora. Eta lazkaora buelta egingo dugu arro, Gira ze lana egin dugun miluzen, Bai, Aimar, ze moduzu? Gustora? Ondo, Bai. Pozik. Ze gustatu da atzile gaizen? Emetik? Zuek. Nik hasi du! Bai, horixe! Oso ondo! Eta kamera parean daukagula, lazkaoko norbaiti agurrik, besalkarrik bidali nahi diogu. Bai, Asiri, Bai? gure pelotako entrenatzaileei eta Nas eta Inigo Jemene ontziela. Eta kepak? Ni berdine. Ados, ondo. besalkadekin ados, ezta? Bai. Ba, beste batzuentzat dikote eta mila Aimar, kepa, esker! sopaziku zuekin! Eskerrik asko! Agur! Agur, agur! Astea, miluzen jaun Andreok, etxeko txikienekin jolas eta jolas aritu gara. Eta azkenean, finaleneraino, gure Leitzako aiaratan iritsi dira! Leitzeko kasta! Zer moduz bikote? Urduri. Bai, batez ere urduri. Bai. Emozio asko, Bai. baina urduritasuna gailendu da. Urduri. Horregongo dira poza, arrotasuna, Bai, denetatik. ardura, gauza asko. Eta irrika ere bai, ez? Zakuan, Erne, gaur, jokoan baitaukagu. Portaventurara joateko bidaia zoragarria. Familian egiteko bidaia, Iepa! Familia aipatu dugu, gure familiak idezarete. Gure, ja, zuek eta gu familia gara. Horren eta ikastolako lagunak, oso ondo! Apa! Bueno, plazer bat! Zuek inagotie, plazer bat! Zuek inagotie. Oso ondo. Ba, aiara, ane, familia ipatu dugu eta ni hemen galdetzen. Badaukazen familia? Aizpa bana daukazu, Bai. Aiara, zure aizparen izena? Izar. Eta ne zuria? Chloe. Ba, egongo die zain, hemen familia guztiarentzat banatzen dugunien Bai. sari eurentzat ere idalako. Badagoki, eure. Orduan, urduritasunak familia osoa, eraman Bai. ezakezuelako Bai. Portaventurara. Egon da, zauzie bertan? Bai. 10. Aiara, orduen nahizu, saria? Bai. Ba, finala jokatu aurretik, gogoratu, etxekoei gurekin bat egiteko momentua dala badakigu, umetxuek ibili zaretela hor aplikazioarekin hau pasuek, eta gaur, jakingo dugu, sariak. Nortzuk eskuratu dituzten, asteko honenak zeintzuk izan diren. Aiara, ane, gaurko galdera, zorte hon bikote, Eskerrik asko. Disney, pelikulei buruz galdetuko dizuet. Disneyren filmetan protagonistak dira. Filmeko pertsonaia importanteena da. Vale. Denbora. Edurne zuri, bai edo ez? Mulan. Olaf. Simba. Woody. Balú. Maui. Ariel. Wally. Bruno. Ana. Egiaztatu egingo dugu? Bai. Hiru akats. Simba. Egiaztatu, aber aldaketak ondo dauden. Oso ondo, akats bakarra. Zalantzarik, neskak? Bai. A ver, eman. Balu aldatu dugu hain, Ana. Ez Ana. Ez Ana. Ez Ana.
Egiaztapena daukagu, edo ez? Ez, Agortu ditugu? bai. Beste aldaketarik egin nahi? Demora dago. Aiaratane, Bai. urrezko galdera. Bi, animaliak dira. Denbora. Venga, bai. Simba. Da, balu izan da. Ez dakit ez dut uste. Nahiko zira zen. Venga, Zer moduz neskak? Urduri oso urduri. Urduritik oso urdurira Aztertan. tarte horretan. Ui. Nahiko zira zen. Edurne zuri, Bai. ezagutzen dugu, ezta? Bai. Edurne zuri maite dugu, bai. Protagonista, Edurne zuri? Bai. A ver. Gaberarekin batera. Zazpi potxak, noski. Mulan protagonista? Ustez bai. Mulan. Bai. Nor da Olaf? Frozeneko... Lurtzko panpile. Bai. Bizi hartzen duna. Panpina bat ez dana protagonista, orduen. Olaf, panpina bat. Bai. Ez da protagonista? Nor da protagonista? Elsa. Elsa. Eta Ana. Eta? Ana. Bueno. Bueno. Taki. Simba! Bai! Mufasa erregearen semea. Bai. Budi ze pelikula? Badakizu esaten? Horra aldatzen ibili zarete, baiezkoan utzi dugu. Budi, zuzena da? Toy Story filmeko kauboia. Ez dut ikusi pelikula. Eta ere asmatu, bueno. Sortea ere behar izaten da, miluzen. Bai. Bai. Balu! Ez da protagonista, nagusia. Oia, bule, oia. Mogliren lagunmina. Mogli bera zen protagonista. Bale, bai, bai. Baina balu barik ezin da. Hori ere egia da. Pelikula ulertu. Nola ba. Maui, ez da protagonista, zuzena da? Moana. Hawaiian oinarrituta dagoen filmeko pertsonaietako batera. Protagonista ez? Ariel, nor da? La Sirenita. La Sirenitako protagonista. Protagonista, zuzena da? Sirenatxoa bera, bai. Oso ondo. Wall-E, ezagutzen zoia? Osea... La pelikula ez. Ointxez. Liburua gehiago. Bai. Bueno. Protagonista da? Oso ondo. Robot oso maitagarria. Pues orduan ezagitzen jen. Bueno. Beste batekin naztut. Batek aurkeztuko dit Bruno? Nor da Bruno? Enkantoko... pertsonai, pues... Misterio txue bezala. Baina ez protagonista. Ez... Ez eremuan zuzena da? Ez dakit. Oso ondo. Madrigal familiako kidea. Boa, hau... Eskerrezkoen ibili gara, Bruno, Ana, Bruno... Baina ipatu idazue Frozen pelikula? Bai. Vale. Da nor da Ana? Esa noizpe... Baina ez dakit protagonista den. Ba, Elsarekin batera. Ana, protagonista, Frozenen zuzena da? Zakait, ez dut uste. A ver... Bai, oso ondo! Elzaren senidea, bai, protagonista. Aiaratane. Urrezko galdera. A ver... Animaliak dira bi. Galdetu dugu.
Bueno, oso zer esaten gabiltz, ezta? Bai. Simba... Leoia. Simba leoia. Leoi erregean agertzen da. Bai. Simba Leoi baten leoia. semea, baina igual da, ez dakipa. Igual da... Auto bat, ez dakigu. Igual da txarri bat. Baita ere. Simba, animalia da? Balio digu. Oso ondo. Bai. Baina besteak... Esan dugu batzuk robotak, beste batzuk pertsonak, beste batzuk... Kauboiak, jostailuak... Aiarane! Portaventura ukitzen ari gara. Sari nagusia ukitzen ari gara. Hartuko genuke gustora. Bai. Horretarako asmatu beharko genuke, balu, animalia den edo ez. Alegia, bikoteak asmatuko balu. Bai, bota nahi nuen, zer dut, ondo. Bueno, Mowgli eta balu esan du. Esan dugu. Mowgli mutiltxu bata, hori badakigu. Zeinekin hiltzen den? Ze izango zenukete, balu? Artza. Hartzandi bat. Bai. Hartzandi bat badan portaventurera goaz, aiara! Ale, balu, animalia da! Aiara Mane! Irabazi dugu!